Marco Panpinak trapuzko bihotza du, eta ezker begia, bihotz begia. Baina sentitu ezin dituenak sentitzen dituela uste du. Eskuin begiaren utxuneagatikote? Ilargi dama, eskuineko begi bat behar dut, esan zion Marco Ilargiari. Baina baduzu begi bat txiki? Bai, baina begi bakar batez ez dut ondo ikusten, adierazi zion Markok. Begi horren bila, inoizko abenturarik handiena biziko du. Eta inoiz pentsatu ez zuen, antxorrez kutu. Lagun, no!